leku ekeme bai bilatzen gendune da, zelanik, zango enki urte guzti zen, udako, udaberri, uda, udazken, tarte horretan, proposamen asko dauz, festi edo kontzertu eta proposamen asko dauz, bai herriko jaizik baitxik eta bai festivalak sasoi dalako, eta beti gertzen da burbet, herrizek, kasuanetan gernike, suposatzen beste herri guztietan bi pasako dela, negura burbet gertzen da beti inbernetan, ozta, hartzat ez dira, ozta. Eta horben nahi genuen apurtu hori, apur bat, bai, gernike negotie, negu partien finkatute ja aste guztiko plan musikal bat herri zein kliketakoa, musturi aldie, eta bai Euskal Herri zein, edo eltzen garen edarte nukio pesti oso handi zein dutuen. Eztu gure milaka pertsona etorti ebes, ez da? Baina hori zer zin izan da galdi